sakonak dira. Baina honetan oinako doletan begira lurralde honekin badut lotura. Sentimeltak idiot hau dana bai eizkuntzarekin identifika. Ez alalt zuen hori zarri hona indiak espesoak zuen ezana. Nire nazioa da portugera mintzaira. Travel bat ez dira saltzen aizkorak azorroztuta daude hitz egitean independentziaz edo aurkitzean apaldurak edo gehiagikeriak desenplegua edo zentzurra. Tira saltzen aizkorak azorroztuta dauditz egitean independentziaz edo aurkitzean apaldurak edo gehiagikeriak desenplegua edo zentzura. Poliziaren bazakeria berreskatzen dut furiazku bidea mina eta irasko aizeruntzia.